dela horren bai, Bortziguetako berso eskolak 25 urte bete ditu eta kantare jarraitzen du, eta nola, gainera. Orain 25 urteko garaiura, garai berezia izan zen bersolaritzaren. Batetik, bersolaritzaren boomura iristea zen. Bertzetik, hemen, eta Antiru Mairu ikastolako zenbait ikasle, bersoarekiko interes berezia adierazi zuten. Bertzealde batetik, Bortziguetako Euskara Mankomunitatea ere orduantxe sortu zen. Eta berso eskolaren sorreran eta orain arte, babes handia eman dio berso eskolari. Eta azkenik, Nafarroako bersogintzaren egoera larria ikusita, eta, bersolari belaunaldi berri biztaratzen etzela ikusita, Manolo Arozenak eta Bittor Elizagoienek otsoa belarritatik hartu zuten. Aldagai horiek guztiek izan zuten zer ikusia, hemen Bortziguetan berso eskola sortu izateko. Geroztik, 25 urte joan dira, eta berso eskolatik 200 ikasletik goiti pasa. Horietako batzuk bersolariak dira. Baina Bortziguetako berso eskola bersolari aztegi bat baino haunitzez gehiago da. Bersoaren inguruan, untan eta hartan aritzen den jendea unitz atera da bertatik. Beraz, erraten aldugu bersozalearen bilgunea dela Bortziguetako berso eskola. Eta horretaz aparte, gure eskualdeko eragile agitz garrantzitsua. Bersoaren eta euskararen inguruan ekitaldi mordoa antolatu ditu 25 urte hauetan, mendela urtean honetan, eta unitz eragin du euskara eta bersoa indartzerako orduan. Horri eskerrak, gutako haunitzek memorian modu berezian hiltzatuta izan ditu bizi osoan, hemen bersoaren inguruan, bersoaren karietara pasa ditugun, bizi izan ditugun momentu, 11 momentu eder. Eta horrexegatik pentsatu genuen, merezi zuela gure berso eskolak egun bat berari eskaintzea. Eta horrek hartu gara, ikasle horiak, argazki atera dugu, eta orain hauxe da prestatu duguna, ekitaldi xume bat, baina espero dugu gustatuko zaizuela. Aipatu nahi nuke, aipagarria delako, azpimarragarria delako, ez ustekoren bat izan ezik, gaur hemen parte hartuko duten guztiak, berso eskolako kideak direla edo izan direla. Beraz, azadila besta eta azteko, honena, badakizue, agurrarekin astea. Zuekin, Eneko, Erika eta Josu. Mende laurden lehenago, arantza ekaitza, geroztik geldi ezin, hitz neurtu ekaitza, zizelkatuz joan da, orduko arkaitza, zorionak guztioi, ez da horren aixa, guztiok bai gara, lan horren emaitza, guztiok bai gara, lan horren emaitza. Aspaldiko lagunak juntatzea zer den, mai inguruan zeinen goxo bildu garen, tortilla eta txampiak jan eta ondoren hor
beharko dugu bertze mende laurden. Mende laurden jarrita, ispilu parean, Manoloa jondu da, denbora airean, guraso egin gara holtzara bidean, egungo aurrak ere lotuta sarean, denak elkartzen gara, mai buelta berean, denak elkartzen gara, mai buelta berean. Ja denok elkartuta, ikasle irakasle, bertso eskolak eman du, makina bat ale, nola bertso epaie, nola gai jartzaie, nola bertsolari eta nola bertsozale, funtzioa ederki bete dun seinale, funtzioa ederki bete dun seinale. Manolo ta Bittorrek adoleszentzian, 25 urteko lan esperientzian, Manolok espitxuri azterentzian, alaba irakasle elegantzia, naiz ez dun heredatu bere pazientzia, naiz ez dun heredatu bere pazientzia. Holtza gainean noizbait, nor ez da amiltzen, traketsi
eskolako kidek doinu berri honiz plazaratu izan dituzte, horietako hobitzen gainera arrakasta handia lortu dute, agitz ezagunak egin dira, eta konturatuko zineten, dagoeneko segurazki, doinu horiek adituko ditugula saio osoan tartekatuta. Eta Lesakako txistulari taldean ere bada, berso eskolako kiderik, orain beraien txanda da, eta joko digute doinu horietako tapen bat. Bersotan egiten alda bakarka, egiten alda ofizioka, egiten alda oituka, 11 modu daude, eta dantzan ere modu aurritz daude komunikatzeko. Segurazki arte adierazten guzi egiten dute elkarren artean antzekotasunik, baina berso eta dantzak bai, bederen. Ea zuei, zer iruditzen zezuen. Donostiako Irudamatxo errenteria dendari. Donostiako Irudamatxo errenteria dendari. Josten ere badakite baina ardoa edaten hobeki, eta kriskitin kraskitin larro sakrabeli, ardoa edaten hobeki. Behin batian Loiolan, erromer
nion desio, senti nuen gizan. Arekin izketa bat, nahi nuela izan. Erantzun zidan ezik, atsegin arnezan arituko zidala. Zer nahi nion esan, arituko zidala. Zer nahi nion esan. Triste bizi naiz eta hilko banintzo be, badauzkat bihotzian hainbat atsekabe. Dama bat maitatzen dut, baina haren jabe, sekulan izateko esperantzik gabe. Ari naizela hor ikusten dut txirrita, eta zein ez da harrituko gaur gizon hori ikusita. Dudarik gabe egina dio Andre Gaiari bisita, oso doktore etorri zaigu bi alkandora jantzita. Hauxe da lotxa eman didana gizon artera sartuta, edo zer gauza esaten dugu edanarekin poztuta. Bi alkandora ekarri ditut, baderaztia haztuta, peiorin nola jantziko ditu bat besterik amestuta. Mendian gora aritza, hauntza gaitzean dabiltza, itxasoaren harimak dakar ur gainean bitxa. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez pasaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa balitza. Euskal Herriko tristura, soineko beltzen joskurak, txorinegar pizbetera eta humorez ustu da. Emaidazu erresura, gura eskutik eskura, izaren salta urdina eranda bizi naiz gustura. Mundua ez da begiai, inoiz tristea ere bai, baina badira mila arrazoi kantatzeko alairik. Bestela datozen penai, ez diet zurik bota nahi, niltzen naizen gauean behintzat izuelo lasai. Bestela datozen penai, ez diet zurik bota nahi, niltzen naizen gauean behintzat izuelo lasai.
Bortzirietan, badugu ikasle bat, kide bat, oso eskolako kide bat, aberso eskola, alabea errezutzi behar izan zuena, ez bere borondatez. Nahi genuen gaur nolapat ere hemen egotean, horretarako pantaila paratu beharko dugu. Ezin izan baitu etorri, baina gaur hemen da, gure artean gurekin, Mendelan orden hau ospatzen, eta bera ere hemen da bertsoaren bitartez. Ea pantaila hori martxan jartzen dugun hori da. Eta hori bertsoaren bitartez, miraria egin dugu, eta erran bezala, bere borondatez bertso eskola utzi ez zuen ikasle hori ere, hementxe, da, gurekin. Manolo,
aita persona on, bilangileen ezin, Manolo Bittor Euskal Herrian, zorretan dago zuekin. Nola errima ezkutatzen den, metrikaren bihotzean, zuen itzala ezkutatzen da, gure bertso bakoitzean. Manolo, Bittor, Manolo, azenolako barea, zuek bide bat hasi zenuten, amaierarik gabea. Zuek bezalari ezkero, erakusten zintzotere, pertsonaria sortuko ziren, baita goizuetan ere. Arroiotan zu ezarete, maiuke eta zintzera, bersoak gauniz eman dizue, zue bersoa bezala. Hitzaren kirol nazionalean, jarduteko mende laurden, mingaina zorrotze dukitzea, zeinen garrantzitsua den. Irakatsizta izaten utziz, jardun duzu esen finez, transmisioa zitzein gabe, transmisioa eginez. Bittor, Manolo, Manolo, Bittor, azenolako parea, zuek bide bat hasi zenuten, bukaerarik gabea. Eskerrak haunitz, eskerrak mila, baina eskerrak zergatik, bizi eskola deitzen den hortan, lagun izateagatik. Gaur bertsolari mapari bada, ta ez diot adarra joz. Nafarroak bi kapital ditu, Lesaka eta Arraioz. Bertsoak bortzitan izan du, eralak eta gorritak, duela mendea txarrez, ta orain kosmopolitan. Irariak eta arginak oso, lan ona egin duzue, kamioika bat bertsolari, zizelkatu dituzue. Manolo, Bittor, Bittor, Manolo, azenolako parea, zuek bide bat hasi zenuten, bukaerarik gabea. Omena ez da erretiroa, ez Manolo eta ez Bittor, zuen premia bada oraindik, berak diot zeri bizkor. Manolo, Bittor, Bittor, Manolo, azenolako parea, zuek bide bat hasi zenuten, bukaerarik gabea. Topata, bravo. Eta ureztatzen, adituak,
usten du, zuek zarete bortziritako bertso eskolan sostengu. Bertso eskolako egungo lehendakariak, Iban Garrok eta bere alabak Ainize Garrok, bertso eskolako txikien taldeko kideak, oroigarria ematen diete. Hementxe. Bersotan eztera hasiko. Ja gure emozioak edo nire emozioak ez du ematen bersotarako bintzat. Eskerrak ematea denari ez, eske sorpresa pila ikaragarria izan da hemen eta ez dakit nola barrenderatu denari ez. Lan ikaragarria norbaitek egin dula. Eskerrak denari, hasi behar duen eskerrak ematen malamanan hasitzerik ez dago, enbeste personaje eta persona pasatu dutekan. Baina, bihotzez eskertu, etorri zeratenak, hau dena egin dezutenak, ez ditu pazientziarik ez du izan den, bat aipatu dunez, baina, eskerrik asko guk hasi genuen bide xume hau antzinera eramatikatik eta etorri zeratenari, eta parte hartu duten guztiei aieto abalikek egungo gure eskerrona, beraieri denari eskerrak ematea ez. Eskerra baita ere bitxorri bereziki, bitxorri izan dudan ere eskuineko, eskua eta eskerrakoaren zati handi bat, eta berak abetzen posible izan den hemengo hasiera eta ez jarraipena, eta eskerra ematea denari ez eta zuiri bat ez den. Bueno, Manolo Garranduena nik ere gauzera pentsatzen dut, eta izugarria dago, duela 28 urte Bortziritako bertso eskola martxan jarri ginean, hau ez ginen pentsatuko. Eta erran behar dut, haitz arro eta haitz konten gaudela momentu honetan Bortziritako bertso eskolak eman duen bideagatik eta eraman dituen txapelengatik eta egiten ari direnengatik eta oraindik sekula baino osasuntsuago dagoelakoz.
Mila esker, segizazuten lanean, eta gure xokotik alduguna laguntzeko beti preste hongoa. Mila esker denei. Eta egia da, Bela pentsatuko genuen, orain dela 25. Bueno, hau bukatzen ari da. Bino bersotan bukatuko dugu, zein ditzen zaizuen. Julen Zelaietak Baztan Bidasoako berso aperreiak eta irabazi du aurten, eta hain zuzen ere bertso eskolaren 25. urte hurrena gaitzat hartuta irabazi du, bertso eskola horrekin irabazi du, beraz bertso horiek abestuko ditugu. Eta horretarako hemen ditugu gaur egungo eskoletako ikasle guztiak. Labiagako bertso eskola, Berako bertso eskola, Igantziko bertso eskola, Etxalarko bertso eskola eta Lesakako bertso eskola. Hasiko izen poliki eta oroitu gero bazkaria eta ondotik dantzaldia izanen dugula Linjurren bordan, eta oraindik ere txartelak erosten aldirela, atarian 25. urte hurreneko kamisetak ere salgai daude, eta bertzerik ez, eskerrak haunitz etortzeagatik, denei bihotz-bihotzez eta ona kantari bizitzea zer den. Si tuvieran daño a su pareja,